flotilla berri bat antolatu da. Oraingo hau izango da sekula antolatu den handiena. Nazioarteko 50 herrialdetako kideek hartuko dugu parte. Eta helburua da, gaztak pairatzen duen setio ilegala apurtzea, giza laguntza eramaten dugu, elikagaiak eta medikamentuak, baina horrez gain eta batez ere, Israeli exigitzea duela 22 hilabete, baina 20. mendean diseinatutako sionismo hiltzaile hau gelditzea, behin betiko eta behingoz gelditzea, eta nazioarteari presioa egitea, beraiek ere Israeli presioa egin dezaioten zidarekin amaitzeko. Euskal Herritik Gazara eraman nahi dugun mezua da, lehenik eta behin da elkartasun osoa. Hemen daukatela, Euskal Herria eta mundu osoa daukatela beraiei begira, beraiei laguntzeko prest, eta nazioarteko komunitateari izango diogu behingoz Israeli presioa egiteko, genozidio honekin amaitzeko, munduko gobernu guztien esku egon daitekela, egon dela orain arte erabaki hori ez dutela egin, eta nahikoa dela, eta mundu osoko herritarrek exigitzen diregu gobernuei behingoz hori egin dezatela. ماتي حرب سجل انا شادية منصور ولا حتى هويتي من يوم ما خلقت سيدي والشعب مسؤوليتي لك انا تربيت بين الغرب وبين الشرق بين لغتين بين بخيل بين فقير شفت الحياة من الشقتين انا مثل الكوفية كيف ما لبستوني وين ما شلحتوني بضلني عاوز Daramagula 2 urte telebistari begira sarraskia ikusten, inpotentzia sentsazio hori sentitzen, baina badaukagula zeregina, gauza eraginkorrak egin ditzakegula, gure erosketan dagola gure arma, supermerkatuko gurditzoan dagola gure arma, eta gure erosketan ekiditeko, boikoteatzeko, Israeleko produktuak erostea, eta badaudela aplikazioak horretarako, baina modurik ziurrena genozidioa finantzatzeko dela bertako produktu euskaldunak kontsumitzea, eta hala ere, hori, azkenengo mezu gisa ere, herri zapaldutik herri zapaldura, gure elkartasun osoa adierazten jarraitu behar dugula, orain arte bezala, arrogoteko moduko herria daukagula, eta hortan jarraitu behar dugula merezi duela eta bere frutak emango dituela. Gora Palestina eskatita. Gora Palestina, تحيا فلسطين حرة.